Kaixo lagunok, zer, gaurko txontxongiloak ez aldituzue ikusten? Gaurko txontxongiloak noiz behinka ateratzen diren eta izkutatzen diren txontxongiloak dira. Gaurkoak kuku egiten dute, kuku. Kuku txontxongiloak dira, zer iruditzen zaizue? Gogoratzen altzarete txikitan jolasten ginen jolas horretara, kuku jolas politorretara? Bai. Haurtxo txiki asko gustatzen zaizki horrelako jolasak, eta baita guri ere, ez da, Karmele? Kuku. Ba, guk gaur hori egingo dugu, kuku txontxongilo bat. Desagertu eta agertu egiten den txontxongilo bat. Ui, ze divertigarria. Bai, bueno, baina gogoratzen altzara eske txikitan, ze gauza divertigarriak eta politak, ze jolas polita genituen, ez da, ala? Ba, kuku bezala egiten genuen bezala aurpegia tapatu. Eta agertu ez, jolas hori bezala, ni gogoratzen ditu beste hainbat jolas baita ere. Nire bai. Gogoratzen zara adibidez, abesti honetaz? Dona, dona, katona, suton doa naitona, lepotik bera tuntuna, atera bedi neska mutil kutxuna, azeituna. Neri tokatu zait, nik asmatu barko dut orain bat. Orain zuk, esan zazu beste bat. Ia, zer... Balakit, gainera hemen sokatxo bat dut. Ea gogoratzen duzun, hau, sokatxo bat besterik ez duzue behar zuek. Kusi? Nola zen jolas hori? Tatanan, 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 ez egiten duzun honekin June. Orainik asmatu behar dut, urrengo pausua. Bai. Ea gogoratzen naiz zerbait, ez pentsa, ea. Usten dut horrelako zerbait zela. Bai, ta orain, ikusi. Atzak sartu eta tras! Ea zer egiten duzun zuk orain honekin. Hau ez da bat ere erresa, Usten dut behat txikiarekin, okerrez banago horrelako zerbait egiten zela. Ara, ze askatxoa eta horrela, etengabe forma pila egin ditzakezue. Bat, hori da. Bueno, oso polita zen joko hori. Bai, baina asko pentsatu beharrekoa, urrengo pausuak ateratzeko. Oso polita da, baina nik badut beste bat, nire gogokoena zena. Badakizu zein zen? Begira, eskuak horrela jarri, buelta eman, sudurra ikutu, bi behatz hauekin, eta tatan! Ze zaila! Ba, begira hau. Zer zen hori? Atzak, tiri, kateatu eta kiri. Egia da, hori oso barregarria zen, asko jolasten ginen joko horretara baita ere. Eta beste bat gustokoen nuena? Zein? Ikusi makusi. Ikusi makusi aspaldi jolastu gabe. Gogoratzen zara nola zen? Bai, jolastuko algara. Bai, ni hasiko naiz, ados? Panik asmatu behar dut orduan. Bai, begira, ikusi makusi. Zer ikusi? Hasten dala, ele izkiaz. Ele izkiaz... Loritoa! Zer lorito, Karmele? Hemen ez dago loritorik. Hemen egon behar du. Buruan. Leiatila! Leiatilarik ez daukagu hemen, platoan. Daukagu leiatilarik. Venga, pentsatu, erreza da. Ote dago... Lagunak! Oso ondo! Asmatu dut hor zaudete eta ikusi bezain pronto konturatu nahi. Hori da, bai. Lagunei buruz ari nintzen, horratzean zaudeten gure lagun guzti hori buruz. Eta gogoratzen zara orain zuri tokatzen zaizu. Neri tokatzen zait. Ikusi makusi, bero eta hotz pistekin. Egia da. Aber, asmatzen duzun. Ikusi makusi. Zer ikusi? Ikusten dut gauza bat, hasten dena... Teizkiaz. Teizkiaz. Eta mugitu egin behar naiz? Claro, eta nik esango dizut gertu edo urruti bat zaude, bero edo hotz pixka emango dizkizut. Bueno, ba, mugituko naiz, pixka bat ona. Bero. Mugituko naiz ona. Bero. Nola bero, Karmele? Hemen bero banago eta hemen ere bero, ez da posible? Bai, bada. Tuntuna delako zu zeu. Aizu, niri ez daitu tuntuna, Ala
halako txiste bazan, ez aserretu. Bueno, ziur zuek ere horrelako jolas mordua izango dituzuela, baina nahikoa da, ezta? Utziko dugu ja jolasteaz eta hasiko gara gaurko txontxongilloarekin. Bai, bueno, esan dugun bezala gaurko txontxongilloak, kuku txontxongilloak egingo ditugu. Aurkeztuko dizuegu agian hasiera batean zein material behar duzuen, bai? Guzti hori pilatu eta gero eraikitzen hasiko gara. Utziko ditugu lehenik eta behin, lehen goizean egin ditugunak alde batetara eta erakutsiko dizuegu. Bueno, hasteko behar duzuena da baso bat, kartoizko basoak hartu ditugu guk. Errezagoak direlako gero zulatzeko, edo grapatzeko, edo aurrerago ikusko dituzue, bai? Kasu honetan, bi koloretakoak hartu ditugu, arroxak, urdinak, daude kolore pila batetakoak. Ados, nahi duzuen bezala. Basoak alde batetik, beste alde batetik makiltxoak. Hau ezagutzen duzue baita ere, agak egiteko eta erabilizan ditugu, baina gaur, kuku txontxongilloak egiteko erabiliko ditugu, bai? Gero, poliespan bolatxoak beharko ditugu, bai, margotuta, argizariarekin, edo, zuek ikusten duzuen edo zein, kasu honetan espraiarekin pintatu ditugu, baina pintatu daitezke baita ere, argizari edo beste pintura mota batekin, zuek nahi duzuen bezala. Eta hemen, kasu honetan baita ere, tinkatzeko elementuak erabiliko ditugu. Arkatzekin egin genuen bezala, horixe, gogoratzen zarete, ez da txintxetak, eta, topatzen dituzuen gauza guztioi balio dute. Atontzeko gaur, badakizu zer erabiliko ditugun? Lumatxoa, kolore ezberdinetako lumak. Ikusi zenbat kolore ditugun hemen. Gometxak, baita ere, bai, nahi ditugun kolore eta motatakoak. Grapagailua, gaurkoan beharrezkoa izango dugun elementua, bai. Eta gero hemen jarri dugu guk kasu honetan, goma eba edo deitzen den material hau, baina kartulina ere erabili daiteke, berdin. Zuek ikusi guk eskura hau genuenez, hauxe hartu dugu, bai. Eta gero pegatzeko kolaberoa, hitzein izan dugu kolaberoari buruz, eta gura izeak, edo margotzeko rotulkiak, edo, horixe izango da gaurko materiala, eta tela. Noski, txontxongilloarena egiteko, kuku gorde eta atere egiteko. Tela eta kartulina bazpada ere, beti zerbait izaten baita egin nahi deguna edo gehitu nahi dioguna gure txontxongilloari, orduan, bajarriko diogu baita ere bazpare kartulina pixka bat. Bale? Bueno, hasiko gara? Hasiko gara. Ados. Lehenik eta behin hartuko duguna orduan da basoa, bai? Kolore urdinekoa, kasu honetan. Eta hemen, basoa horrela da, zure edateko erabiltzen duguna, ipurdian, zulotxo bat egingo diogu, erdikaldean. Kartoia denez, nahiko erraza izango da zuloa egitea noski. Hori da, horregatik aukeratu dugu kartoia, bai. Azkenean zuloa egiteko ere erreza izan behar du materiala errez erabili eta manipulatu alizateko, bai. Bueno, egingo dioguna da, esan bezala, hortxe zulotxo bat, eta zulo honetatik, bai, gero pasa beharko dugu, gure makiltxoa edo, bai, ikusten? Duzue, gore eta bere ibiliko da hemen izkutatuko da txontxongillo eta aterako da, bai? Hori egin behar dugu. Gora eta bere horrela. Hori da. Bale, oso ondo. Baina, momentuz nola ez dugun behar, baina ja prestatu dugu, utziko dugu hemen alde batean. Ados. Eta telarekin hasiko gara, ze gaurkoan gure txontxongilloaren gorputza tela izango da. Ikusi, guk kasu honetan tela hau hartu dugu, bai? Etxean topatu dezakezuen edozein tela, baina oso garrantzitsua da, gero txontxongilloak hemen barruan gorde behar du, eta tela oso potoloa jartzen bali madiogu, ez dauka lekurik, bai? Horregatik da infina tela. Hori da, bilatu behar duzu, etxean duzuen zapiren bat, edo kamiseta bali da, edo soinekoren bat izan behar du, tela oso fina, bai? Fular bat izan daiteke. Hori da, bai, holako zerbait. Urrengo pausua zein izango da? Bueno, moztu egin behar dugu tela. Bai, borobil formakoa edo. Ikusten duzue? Hemen olako forma duen. Truko bat nahi bali baduzue, begira, erditik tolestu, telatxoa, eta borobil erdi bat moztu. Bai, gutxi gora bera, gero grapatzen joango gara eta ez da nabarituko. Eta helduzazu hortik, Karmele, esango diet gauza bat garrantzitsua dena. Hemen erdi puntua balima daukagu, burua joango da hemen erdian. Ados, hemendik on egon behar duen distantzia, hemendik on egon behar duen distantzia, eta hemendik on egon behar duen distantzia, berdina izan behar du. Bai, horrela gero grapatzerako orduan, arazorik ez izateko. Ados, bueno, jarrai dezagun, lehenik eta behin zer egingo dugu. Tela irekiko dugu, bai, hementxe ikusten duzu ez? Eta erdian guk kolaberoarekin lan egingo dugu. Bai, azkarrago lana egiteagatikan.
eta horrela azkar pegatzen da eta ondo Baina itxitxita. kola txuriarekin ere, Bai. seguro egin daitekeela. Hori da, probatu dezakezue baita ere eta aterako da. Puntutxo bat besterik ez dugu botako. Eta hortxe, tak, jarriko dugu makiltxoa eta buelta emango diogu. Ikusten? Eta hemen joango gara, pixkanaka, horrela, hau normalean besteetan ere ikusi izan duzu ezta? Eta normalean segituan lehortzen da kola hau, bai? Orduan, prest izango genuke, bai? Eta horrela geldituko litzateke. Gero hemen goikaldean, ze jarri beharko dugu? Burua. Hau gorputza balima da, hemen goran zer izan beharko du? Burua, ezta? Hori da. Ba, burua egiteko, hemen dauzkagu poliespan bolatxo hauek, bai? Zein aukeratuko dugu? Naranja hau edo gorrixka den hau? Naranja? Ados. Ba, naranja hau hartuko dugu. Esan bezala guk aurretiaz espraiarekin pintatu ditugu, baina zuek manlei edo errotulki edo beste pintura mota batzukin ere pintatu dezakezue, bai? Gero zer egin behar dugu? Ba, bekaldean zuloa. Zertarako hor sartu behar bai dugu gure txontxongilloaren, makiltxoa edo, bai? Orduan, hor zuloa egin behar dugu, probatuko dugu. Ea, ondo sartzen den, bai, ez da? Ondo gelditzen da. Eta agian kola puntu bat emango diogu. Bai, hobeto gelditzeko eta gero ez askatzeko edo, agian ari gara kuku egiten. Ez, gure txontxongilloekin jolasean gabiltza eta buruak alde egiten badigu. Claro, pentsa, bururik gabeko txontxongilo bat batean. Baina horri buruz hitz egin dugu, ez da? Burua galtzen badugu, improvisazioa ez alda. Hori da, burua galdu dut, esan dezake txontxongilok, eta kitxo. Hori da. Zer gehiago, nola tonduko dugu? Begia jarriko dizkiogu, sudurra eta hile edo? Venga. Begira, gaurkoan elementu hauek ekarri ditugu, bai, leheno erakutsi dizkizuegun hauek. Begiak esaterako, pegatinatxoa jarriko dizkiogu, kasu honetan zer iruditzen. Ea, horrela bada aurrekaldea, guazen ikustean, nola dan. Bai, jarriko dugu hemen erdian, txukun ikusteko. Hau balima da, jarri beharko dizkiogu hemen, ez da? Hemen, ez? Hemen txen. Hortxe? Venga, bat, eta bi, sudurra aukeratu zazu, Karmele. Sudurra. Hauxe? Hori, zinen polita. Ea, sudur luze hori, wow, ikusten duzue, ze itxura hartzen ari den. Ikusten duzuen bezala, gauza gutxirekin ere gauza politak egin daitezke, simpleak direnean ere askotan itxura polita hartzen dute. Ze iruditzen, gaurkoan, hala. Oso ondo. Bi adartxo gartzen badizkiogu. Primeran. Eta horrelaxe utziko dugu? Horrelaxe, ederra dago. Ikusten duzue, Atera da, badoa itxura hartzen gure txontxongilloa. Bueno, badagoeneko esan bezala gorputza egin diogu, burua jarri dugu, atondu dugu baita ere, baina gaurkoan agertu eta desagertu egiten den txontxongilloa da, beraz, zatirik garrantzitsuena falta zaigu orain honetan, ez da? Bai. Esan dugun bezala orain baso hartuko dugu, kartoizko baso hau, bai? Eta esan dugun bezala, egin behar duguna da makiltxoa. Basoan egin dugun zulo horretatik pasa, bai? Ikusten? Hola, ikus dadin. Ea, ikustazu, Hemen nola sartu dugun, bai? Gero, joku hau egingo du, gora eta bera, bai? Desagertu eta agertu kuku eginez. Ados? Bueno, behin barruan daukagula, hemen jarriko dugu, basoa, hemen pazientzia behar da, pixka bat pazientzia behar da, eta lasai egin beharreko gauza da, ondo ateratzeko, ados. Eta hasi behar geana da, egin behar duguna da, gure tela, basora grapatu, basoaren ertzera, bai, goinkaldera, bale? Eta zenbat eta berago, ordun da gehiago aterako da, txontxongilloa. Hori da, bai. Eta zenbait eta gorago basoa jarri, orduan eta gutxiago, bai, alderantziz. Baina hori kontutan eduki horrezue, segun eta zetela aukeratzen duzuen, bai. Horrela egingo dugu, honeaino, iritzen zaizue, begira, hemen, agian hobeto ikusiko duzue. Hartuko dugu neurri hau, eta hasiko gara txontxongilloaren atzetik. Ados? Eta hemen txe, grapa bat jarri beharko diogu. Zu grapatuko duzu, Karmele? Bion artean egingo dugu errezago egiteko? Horrelaxe ez da? Bai, hortxe grapa bat. Hortxe grapa. Ikusten duzuen, nola grapatu dugun, kartoizkoa nola den oso erreza da grapatzen, bai. Eta hurrengoa aurrekaldean jarriko diogu. Justo kontrako. Nora bidean edo horrixe, bai? Esate baterako, hemen txo. Ia. Hori da.
Urrengo grapa nun jarriko dizkiogu, ba, alde batean hemen, bai, orain justu beste aldean, bai, bere besoaren aldean bezala. Ados? Erloju bat izango balitz, zea edalontziaren ertza, 12etan, hori da. 6etan, Hori da. 3etan, eta 9etan jarri beharko gintuzken lehen 4 grapak. Oso ondo. Orduan, azkena 9etakoa jarriko aldiogu. Bai. Venga, guazen azkena jarriko diogu. Hemen inguruan, esan dizuegu, pazientzia behar da, eta pixka bat, behatu zaritu behar gara, begiratu behar dugu ondo, ea non joango den, non izango den, pazientzia, lehen egunen horri buruz, izketan aditu ginen, pazientzia. Nik izan nuen, pazientzia nahiko, txontxongilo hori egiten. Bueno, ba horrela pixkanaka, orain joango gara, ba beste alde guztiak edo grapatuz, horrela tolesdurak eginez, eta grapatuz, buelta guztia egin arte, bai. Bueno, ba guk hau egiten jarraituko dugu, iruditzen bazaizue, bitartean zuek apuntatu ezazue materiala, eta segituan gara, ados? Txontxongiloa iaia bukatuta dugula. Apuntatu duzu material guztia? Gu hemen txari gara ja azken grapa jartzen, ja amaitutzat eman dezakegu. Erakutxe, Karmele, nola gelditzen den ikus dezaten. Bai? Dana, grapaz josia. Hori da, inguru guztian grapak, eta orduan telak ere bata bestearen gainean horrela gelditzen dira. Baina hori pixka bat txukuntzeko, horrela pixka bat narratxamar gelditzen da. Eta horretarako badakizu zer egingo dugun? Ba, leno esan bezala, goma eba hauekin erabili dezakezue, goma eba edo kartulina nahi duzuena, inguru guztian, horrelako apaintzeko, zea bat jartzeko edo, ez da? Gonatxo bat. Gonatxo bat, hori da, txitzaidan hitz ateratzen. Gonatxo bat edo jartzeko, horrela, batxukunago gelditzen da, eta atzean gelditzen dira izkutatuta truko guztiak. Ados? Bueno, hori kola beroarekin pegatuko dugu, pixkanaka, zer iruditzen, Nikolak bota, oso ondo, eta nik pintatzen joango nahi. Hori da, hemen dikasiko gara, ados? Venga, badoa, pixka gehiago. Hor kola txuria zer egin daiteke, ez da? Bai, zeren eta kartulina erabiltzen bali badute gure lagunek, agian kartulinarekin egingo dute, beti ez daukagu goma eba eskura, ez da? Kartulina badugu, kartulinarekin, eta goma eba. Zuek erabaki, eta kartulina oso errezpegatuko duzu kola txuriarekin. Gu badakizu hemen denboraz beti justu xamarri biltzen garela, orduan lanak aurreratzeko horrelako kolak eta erabiltzen ditugu. Bai, baina hori zuen esku dago, zuek erabaki dezakezu. Ia amaitu dugu June. Azken ikutua, ea ba, horraino iristen den? Iristen da, ez da? Bai, horixe. Bueno, ze bero, otatzen duen kola honek, hortxe utziko dut kola. Bai, ikusten duzue? Bueno, horrela geratu daiteke gure txontxongiloa, ja kuku egiten hasi da, dagoeneko bere mugimenduta guzti. Baina oraindik apaindu daiteke gehiago, nahi izan ezkero gometxa jarri ditzakezue, nahi baduzue basoak ere margotu ditzakezue, eskutxoak ere bai, agian, ez da? Txontxongiloari agian esku batzuk ere gehitu diezakizkiokegu, nahi izan ezkero kartulinarekin, edo, bueno, burura etortzen zaizuen, edo zerrekin, bai? Bueno, eta gaurkoan, badakizu zer egingo dugun? Zer? Antzerkia prestatu? Antzerkia ja prestatu ditugu, baina zenbat antzerki dagoeneko. Ja historioak ere ja agortzen ari zaizkigu. Badakizue, ideia bat otu zait gaurkoan. Gaurkoan, koreografia bat egingo dugu gure txontxongiloekin. Dantza egiteko? Dantza egingo dugu. Musika eta guzti? Hori da. Ze askotan historioak igual luzeegiak eta aspergarriak izaten dira, eta musika ziur nago gogokoago duzuela. Txikienei seguru askok gustatuko zaizkizue. Ziur baietz, guri ere. Bueno, gaurkoan, esan bezala, hori egingo dugu. Gure txontxongilo lagun berri hauekin, kuku izeneko txontxongilo hauekin, koreografia bat egingo dugu. Bai. Eta horretarako biok bakarrik ezin dugunez,
gure lankide eta lagun den Migueli abixatzera goaz. Ah, Miguelekin asko zobeto, 3 izango gara. Hori da, eta 3 artean koreografiatxo bat egingo dugu gure txontxongiloekin. Ah, joango naiz deitzera? Joan zaitez deitzera, seituan gatoz txoin, Miguelen bila goaz. Kuku, kuku, oxen kantua, inaiz kukua, adidene kuku, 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 oxen kantua, inaiz kukua, adidene kuku, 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 kabi guztiak, dira nereak, kasu hemen kuku, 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 kabi guztiak, dira nereak, kasu hemen kuku. Bueno, ze divertigarria izan den, gaurko koreografia hau. Bai, ikusten duzuen bezala, istorioak hitzez bakarrik ez, baizik eta abestiekin eta musikarekin ere kontatu daitezke. Eta gu gaurkoan gure koreografia Oskorri taldearen kukua abestiarekin dantzatu dugu. Eta horretarako laguntza eskatu diogu Migueli eta hementxe izan da gurekin koreografia dantzatuz. Bueno, gaurko saioan ere agur esateko garaia iritsi zaigu. Eta bideotxo batzuekin utziko zaituztegu bertan, ikusiko dituzue zenbait txontxongilo koreografia ezberdinak egiten. Urrengoan ere hor ikusi nahi zaituztegu, ados? Urren arte, agur! Agur! Mana mana, mana mana, mana mana. Mana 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 Hello? Okay, just a second. It's for you.